Egun guztioi, ez dirudi interesa handirik ez duen nahi pentsaurroko honek, baina egon zaituzte ziur, arlo honek, legealdi honetan pixu hartuko duela eta gerozta interes gehiago hartuko da baiz, Mikel, eh? Gure determinazio dauko arlo horretan. Bueno, horkoan, zuen aurrean agertzeko legealdi egin dugu, hain zuzen ere, bueno, bere momentuan esan genuen, baina azkenean guk hizkuntza berrintasunako zuzendaritzaren eskutik, martxan jartzeko asmoa daukagu 2015-2019 plan estrategiko bat, eta horren berri emanen izueke, eta eman gane genizueke Mikelek eta biok. Mikelek xetasunak eta aipatuko ditu, nik egingo duana da marko orokorra maigaineratu. Esan, arlo horretan guk galdera bat daukagula, pixka bat hausnarka eta guztia markatzen duena goiti bera. Eta da, honako hau, zer egin dezakegu ezberdin, eraginkorrago izateko. Euskararen bizi berritze prozesu horretan, gu garbi daukagu, aipatzen dugu, behin eta berriro, bidegurutze batean gaudela, bidegurutze horrek esan nahi duena da, orain arte, aurrera pauso oso garrantzitsuak eman ditugula bizi berritze fase horretan, baina badagoela agortze puntu bat ibilbide horretan, eta une honetan, segun herri bezala zeurratxe egiten ditugun, bidegurutze horrek eramango baitu oso ibilbide arriskutsu batera, eta beti erabiltzen dugu Irlandaren mamua, ala bestela, ibilbide horrek, normalizazio horrek, jarraituko du, beraz, berdintasun estenategi batera. Alegia, hizkuntza ofiziala kasu honetan, erkidegoan eta Gipuzkoan ofizial diren hizkuntzak estatus berdina izatea, berdintasunaren ikuspegitik eta eskubidean ikuspegitik. Hori da, etorkizunari begira, markatzen dugun bidea, bigarren hori entzuten ere, eta horregatik ez, ematen diogu izugarrizko garrantzia bai une honi eta baita ere gure erakundeak foru aldundiak egin beharrekoi. Ikuste dugulako gainera, ba, Gipuzkoak badaukala aitzindaritza paper hori markatzeko, alde batetik bokazia, baita ere baldintzak, ez? Gipuzkoako gizarteak, ba, urrats, esango genuke, ausartagoak egiteko baldintza dituela. Hori uste dugu eta horregatik, ba, markatzen dugu oso estrategia ambiziotsua legealdi honetan. Eta horregatik, baita ere abian jartzen dugu oso modu berezian plan estrategikoa. Orduan, beraz, galdera hori da, ez? Zer egin dezakegu eta zer egin behar dugu ezberdin, orain arte egin ez duguna, edo orain arte egin duguna, baina modu berritxu, indar berritxu eta desberdin batean, ba, eraginkorragoa izateko. Hori da pixka bat planteamentua. Hortik aurrera, nik esango nuke, estrategia bat daukagula eta estrategia horrek daukan oinarri nagusia da lankidetza. Guk garbi daukagu euskararen inguruan, euskal kulturaren inguruan egunero lan zoragarri egiten ari diren elkarteekin, eragileekin lankidetza eduki behar dugula eta erakunde bezala lankidetza hori ezinbestekoa dela. Eta beraz baita ere jartzen dugu plan estrategiko horren testu inguruan parte hartze fase bat eragile guzti horiekin. Eta parte hartze prozesu horrek, ba, eragina izango du baita ere, adibidez, ba, zuzendaritzaren aurrekontuan bertan. Eta hori nola definitzen den eta nola aurrera ateratzen den. Horrek, esan nahi duena baita ere da, biztan da, ba, erakundearen kudeaketaren aldaketa bat ekartzen duela hori, hor ere, badagoela, aitzindaritza puntu bat, ikusiko dugu horrek zen baitza daukan, baina horrek eragin diezaiokela baita ere, ba, hemendik aurrera beste sail batzuei ere, eragin diezaiekela. Parte hartze prozesu batek eragiten du departamentu batean, eta horrek biztan da, ba, erakundearen funtzionamentua bera aldatzen, aldatzeko aukera dauka ez. Gero esan baita ere, guken importantzi berezia emango diogula ikerketari, dakizuen bezala horrein dela, ez da gita, maos bat egun hola, orkestu genuen, klasterarekin, soziolinguistika klasterarekin egiten dugun, edo sinatu dugun hitzarmen bat, eta hitzarmen horrekin, biztan da, ikerketari eman nahi dugu garrantzi berezia. Hain zuzen ere, bide gurutze horretan, bide egoki bat topatzeko, ze gauza egin behar ditugun, behar dan bezala definitzeko, ezagutzaren komponentea oso importantea dalako. Eta ezagutza hori, jorratu barra dago, teknikoki, sendoa izan behar dauka, eta hor soziolinguistika klasterrak, ba, paper oso importantea dauka. Beraz, hori da pixka bat nik esan beharrakoa hasieratik, ez? Guk uste dugu, berdintasunaren arlo hori, eratu beharra dauka gula baita ere hizkuntza irizpidetara. Esaten dugu guk,
bokazioa daukagula desberdintasunari aurre egiteko aspekto sozialetan adibidez, ez guk beti esan dugu legealdi honetan hasi ginenetik, gure bokazioa dela ba, desberdintasun sozialen ikuspegitik Gipuzkoak ba, Gipuzkoa izatea mundu mailan desberdintasun gutxien dagoen o gutxienetakoa dagoen zera lurraldea. Genero ikuspegitik baita ere, gizon eta emakumeen arteko desberdintasunaren ikuspegitik hor ere, ba, bokazioa daukagu urratxe importanteak eta sendoak egiteko. Alegia, desberdintasun horri ere aurre egiteko bokazioa daukagu eta garbi daukagu baita ere hizkuntz desberdintasunari aurre egiteko erabakia hartu dugula eta azkenean desberdintasunaren aspektu diferenteetan ba, guk gure estrategia eta gure agenda sendoa dukitzeko bokazioa daukagula. Ez. Eta hori reflexio orokor horrekin nik amaituko nuke lehenengo parte hartze hori edo interbentzioa eta hortik aurrera Mikel idauke pixkat hori zehazteko aukera. Eskerrik asko Markel, da egunon guztioi. Badira 9 hilabete kargo hartu nula eta nik uste dut orain arteko lanen emaitza aurkezten dugula gaur eta alde hortatik irutzen zait nire ibilbide honetan mentzat edo gure zendari zan ibilbide honetan egun garrantzitsua dela. Denbora honetan egin dugu lehenengo kokapen lan bat, kokapen lan horiteko denbora behar genuen eta kargo hartu berritan ba, erabaki bat proposatu nion diputatu nagusiari eta horrela onartu genuen. 2016ko aurrekontua izango zela 2015ekoaren jarraipen bat, besterik gabe, nire zuzendaritzakoa. Eta hori pentsatu gobernu aldaketa baten ondorio zela. Baina ontzat eman genuen abia puntu bezala aurretik zegoen aurrekontua. Hori euskararen esparruan erakunde honetan ohikoa da. Beti metatu egin da lana. Ez da aurreko egindako lanaren kontra egin, baizik eta aurrekoen lanaren gainetik. Eta oraingo honetan ere hortik abiatu ginen. Aurrekontua luzatu genuen eta denbora irabazi nahi genuelako gure interes taldeekin hitz egin. Bai aldundi barruan, gure zuzendaritzak hizkuntzaren gaia aldundi barrura begira kudeatzen duelako neurri batean, baina baita ere gizarteko interes taldeekin. Eta hor abiatu genuen plan estrategikoaren lanketa. Aldundiko modernizazio zuzendaritza gidatuta, irailetik abendura bitartean edo. Lehenengo zuzendaritza egin zuen bere osnarketa, ondoren aldundi barruko interestaldeekin egin zen beste lanketa bat, eta ondoren gizarteko gure interestaldei eskatu zitzaien baitare iritzia. Eta haiek definitu zuten zer eskatzen zioten gure zuzendaritzari, ze marko, eta zer egin behar edo zelburu jartzen zizkioten gure zuzendaritzari. Eta guk, paraleloan, landu genuen gure aldetik, gure ohiko ekintzen revisio bat ingenuen, eta ekintza horiek uztartu ditugu gero eskatzen zaigun egiteko horrekin. Eta horren emaitza da plan estrategikoa. 2015-2019 aldirako plan estrategikoa. Abiatzen da, noski, aldundiaren plan estrategiko orokorrean dauden abia puntutatik, ondo kokatuta dago hizkuntzaren gaia, diputatu nagusia esan duen bezala berdintasun terminotan, Gipuzkoa nahi bali madugu ezberdintasun gutxiko alik eta txikieneko lurralde izatea, ba, hizkuntza esparruan ere politika berdintzaileak egin baritugu, politika orekatzaileak egin baritugu. Marko hortatik, bueno, iritsi gara plan estrategikoa definitzera, eta honek emango digu urrengo laburterako jardun marko bat. Plan horrek ditu, ez nahi xehetasunetan sartuko, datorren astelenean edo, zintzilikatuko dugu egunean, informazio osoki dezazuen, puntu guztiena, baina aipatuko nituzke zertzela da nagusiak, planarenak, barrura begira, aldundiak baditu ja, badu bide luze bat egina, eta baditu, ba, adibidez, datu bat ematearen, gaur egungo aldundiko lanpostuetan, 1800 inguru lanpostuetan, 85%-ak betetzen du lanpostuari dagokion, langileen 85%-ak betetzen du bere lanpostuari dagokion hizkuntza eskakizuna. Hori da oso portzentai altua. Hau,
berez legeak edo bete behar legalek eskatzen diguten da baino, 21 puntu altuago. Beraz, horrek albidetzen ditu gauza asko. Kontua da, gaitasun horiek ondo kudeatzeko, egin dugu guretik asmatzen hasi baino, begiratu dugu zertan ari zen aldundia, gobernu berria, eta gobernu berria ari zen kudeaketa eredu berri baten abia puntuan. Aurrera bide deitzen den kudeaketa eredu berri bat, oraindik ere administrazioek oso departamentuka funtzionatzeko planteamendua dute, aurrera bide dator hori pixka bat mugitzera eta beste modu batera lantzera, aurrera bidea hasi da dagoeneko implantatzen lehenengo zuzendaritza batzutan, diputatu nagusiaren kabinetean bereziki, eta hurrengo urteetan horrek bidea ingo du eta joango da kudeaketa eredua aldatzen. Horrekin batera, aurrekontu ere kudeatuko da emaitzei begira. Orain arte oso ohikoa izan da plan estrategikoak edo egiten zirenean adierazleak izatea barne adierazleak. Helburu hortarako ingo ditugu lau bilera eta txosten bat. Eta lau bilera eta txostenen ezkero helburua lortuta dago. Noski ez emaitza beste bada, emaitzak neurtzeko hartzaileari edo politika horien hartzaileari galdetu bertzaio. Orduan, emaitzetara begirako ebaluazioz modu bat dator. Eta horrekin batera Jaurlaritza HPS hizkuntza politikarako sailburu ordetza ari da bikain lehen kanpo ebaluaziorako sortutako tresna hori ari da birmoldatzen administrazioen esparrura egokitzeko eta aldi berean nahi duelako ez izatea soilik ebaluazio tresna bat, baizik eta kudeak eta tresna bat. Eta seguruenik bikain horrek ordezkatuko ditu gaur egungo administrazioetan egiten dien hizkuntza plangintza guztiak. Izango da beste tresna. Eta kontua da aurrera bide emaitzetara bideratutako aurrekontuen tresna eta bikain guztiak FQM ereduaren gainean datozela, beraz guztiz integragarria dira. Eta gure helburua izan da hizkuntzaren gaia bete-betean sartzea dinamika honetan eta hartara kudeak eta eredu berria sartzen den neurrian arduradun naturalek, arduradun ohikoek izango dute baita ere hizkuntzaren ardura. Eta gure lana izango da aholkatzea, sustatzea, animatzea eta bar. Orduan, barrura begira hori izango da lan ildo nagusia eta horren emaitzak nik uste dut izango direla nolait erakundearen kulturan eta erakundearen egituran txertatuko direna. Beraz, urrats importante bat iruditzen zait hori. Eta kanpora begira, diputatu nagusiak esan duenaren aritik, bidegurutzearen sensazio hori nabarmena da, euskalgintzan handa hemen gogoeta galderak dabiltza, Euskararen aholku batzordean, Jaurlaritzaren Euskararen aholku batzordean, eta hemendik aurrera zer ari da planteatzen. Bueno, guk nahi duguna, gure erantzuna da, bilatu dezagun erantzun hori elkarrekin. Pentsatu dezagun elkarrekin. Eta horregatik, konbokatu dugu Euskalgintzari gonbitea indiogu, aste honetan bertan, eran egun izan genuen abia puntua, eta prestatu dugu erakundeko hiritarren partaidetzarako zuzendaritzarekin prestatu dugu parte hartze prozesu bat. Euskalgintzako 45 bat goi ordezkari bildu ziren aurkezpen saio hortan eta horrein dugu hain zuzen ere diputatu nagusiak esan duen galderari zer egin behar dugu diferente eraginkorrago izateko. Orain artekoak balima dauzkaia erakuste balima ditu agortze sintoma batzuk zer egin behar dugu diferente eraginkortasuna errekuperatzeko eta lengua erritmoak errekuperatzeko. Eta gure konpromisoa da, parte hartze prozesu hori ez dela izango ariketa intelektual bat, txosten baten bukatuko dena, baizik eta hor identifikatzen ditugun palankak, palanken arabera, joango garela egokitzen zuzendaritzaren aurrekontua. Eta nahi genduke, nahiz eta prozesu hau, printzipioz, aurten gorako den, eta hemen diguda bitartean burutuko dugun, ondai genduke, gure maitzarik desiragarriena izango litzateke, gutxienez gustora geratzea. Xehetasunetara iritzen ez bagara ere, gutxienez lankidetza oinarri bat jartzea, prozesuak iraundezan legealdian zehar. Eta zentzu hortan, arituko gineateke gure
plan estrategikoa eta gure aurrekontua eta gure jarduera guztia erabat sinkronizatzen eta sintonizatzen gizartearekin eta gizarteak eskatzen duenarekin. Zentzu hortan, esan behar da, herritaren partaidetza guztendaritza oso parte aktibo hartzen ari dela gai hontan, eta hain zuzen ere ikusten dutelako, izan daitekela, diputatu nagusiak esan duen bezala, prozesu aurreratu bat gutxienez, prozesu bat eredugarri bat, edo behintzat hainbat ikasgai emango dituena, aldundiaren gobernantza berria eraikitzen ari den momentu hontan. Beraz, hori esan da, ba, ulertu behazue, iruditzen zait, gauza mardula ditugula eskuartean, eta ulertu behazue esaten behazuet, ba, oso momentu pozgarria eta aldi berean arduraz betetako momentu baten gaudela, baina ilusio handiz, ikusten dugulako, badaudela baldintzak lankidetzarako, badaudela baldintzak aldundian urratxe garrantzitsuak emateko, eta nolabait, Gipuzkoak bete dezakela, euskararen biziberritze prozesuan bete dezakela, baina ikusten berez datuen arabera dagokion paper aintzindari, esperimental, eta nolabait bidegile hori. Horraino, nik esan horreko. Osondo, galdera igual emako zuen. Bai, barkatu, bueno, barkatu, begira. Euskeraz esan duzu, ez da, diputazioan euneko 85ak ba, betetzen ditula, hizkuntzari dagokion, ba, euskera maila eta bar, eta kanpo aldera, ze kontuan hartuta, kanpoko euskalgintzarekin ere harremanetan hasi ziatela, zer esan genezake oro har lurraldearen euskera maila aldetik? Abi, barkatu. Bi datua konparatu izango duke alde batetik aldundiak daukala densitate, iztun densitate altugoa, elebidun densitate altugoa Gipuzkoa baino, hori administrazioetan nahiko ohikoa da, ba, politika jarraituak egon diren kasuetan. Baino Gipuzkoan mailak ere oso altuak dira eta Gipuzkoan gehien bat datu soziolinguistikoek erakusten dutena da euskara dela etorkizuneko hizkuntza. Hau da, daturik ahulenak adin altuenetan daude. Eta daturik onenak adin txikienetan, beraz. Datu soziolinguistiko horiek hor daude. Kontua da, seguruenik igadura nabarmenena antzematen da euskararen presentzia errealean, ezagutzatik aragoko presentzia errealean. Eta hor da, esparru hortan daukagu eragin beharra, nahi badugu erreferentzia, euskara erreferentziala izatea, eta zentzu hortan, ulertzen dugu Gipuzkoako erakunde aldundiari, Gipuzkoako erakunde nagusi bezala eta Gipuzkoako zenbait eragile, enpresa eta barri, dagokiela erreferentzia garbiak ematea. Posible da euskeraz funtzionatzea, posible da euskara izatea lehentasunezko edo defektuzko hizkuntza eta horrek ez du ezer isten, baina bai orekatzen jendearen erreferentziak. Orduan zentzu hortan nahi genduke gure posizio, hasieran esan dudan, posizio, abantaila posizio hori, edo nolait, aurre, posizio aurreratu hori, erabili Gipuzkoaren mesedetan. Bai, nik, epatu dezuen bide gurutze horretan sekulako trafikoa dago, azken bola da honetan. Zezueko hain ibilgailua jarri dezuen martxan, baina hor dago zerrekapai epatu dezuen Euskararen aholko batzordearen baitako eta Euskaltzaindiak abian jarri, eta ja formalki nolabait zedarritu eta zedatu aurrera bidean jarri duen hori, besteren bat edo pare bat ere badira hor martxan. Ni jakin nahi nuke, non, nola eta irudikatu dute duzuen, non eta nola uztartu daitezken edo topo egin dezaketen bueltaka rotondan dabiltzan gogo eta prozesu guztiak edo beste alde batetik egokia izan daiteken bakoitzak bere prozesua paraleloan eramatea eta alakui dauz? Ez dago aurrikusita sinkronizazio egituratu bat, baina sinkronizazioa etorriko da arrazoi praktiko batetik eta da foro ezberdinetan pertsona asko berdintzuak direla, foro pertsona asko errepikatzen direla foro batzutan eta besteetan. Orduan, zentzu hortan iruditzen zait astapenetan gaudela, orain dela bi urte ari ginen esaten bidegurutzaren kontua hasita geunden, momentu hontan ia zikloaldaketa esaten genuen orduan baita ere, baina momentu hontan hori ia asumitu da
Eta danok jarri dugu ja pentsatzeko neurona martxan, nolabait esateko. Eta gertatu da foru ezberdin, eta negia da, segurako trafikoa da bilela, fase honetan ikustu tona dela, baina bermatuta dago komunikazioa, foruen arteko komunikazioa, pertsonak handa hemen errepikatzen garelako, eta gainera borondatea dagolako bakoitza bere polbora ez asmatzekoa. Hori bai, baina gero, etorriko da seguruen momentu bat, ba, alako ordenazio bat egin beharko dana horrena, eta nolabait gogoeta horiek guztiek isuri beharko dute bere emaitza, ba, nolabait foro bakar baten edo gutxienez modu bateratu baten kudeatuko duen foro baten, hori bai. Ezen kasu da, nik bi aipamen txiki bata da erakunde ikuspegikoa, ez guk garbi dago erakunde guztiekin Euskal Herriak eta kasu honetan baita ere erkidego autonomoa dauzkan hiru maila instituzionaletan koordinazio hori mantentzeko borondatea daukagula eta praxia ere bai, eta kasu honetan HPS-ekin eta Jaurlaritzarekin eduki beharreko adostasun oinarrizko hori lantzeko ba, erabakia hartuta dugula eta ados gaudela aspektu horretan. Eta gero, bigarren kontu hori zuk aipatzen zuen, Euskaltzaindiarekin guk eduki genuen, ez genuen edukietan eta gehiegi publiko egin, baina legealdi hasieran Euskaltzaindiarekin eduki genuen bilera bat, ez? Eta bilera horretan hausnarketa hau partekatu genuen eta bide bereti jotzeko okera jorratu genuen eta erabaki hartu genuen. Zainet, agian ez genuen publiko egin, baina bai da egia guk gaur ja gauzatu dugun edo ezur mamitzu den hausnarketa hori partekatu genuela eurekin eta euneko eunean ados egon dela. Orduan, egia da, bakoitzek, eragila bakoitzek bere ekimena duki dezakela, baina kasu honetan Euskaltzaindiarekin ba adostasuna erabatekoa dela. Bakatu, nik galdera bat, oso beharrezkoa da korte ematea erderaz, kasu honetan euskararen ikus, ez da oso beharrezkoa da. Bai. Eta ezen dute sartu Radio Euskadin baita ere korte euskaraz? Ba, igual nahiago, ez? Posible bali ma da, behar bali ma zuen emango dizugu erderaz kortea, baina irratiak ustatu zuena ITB bakarri daula korte, ez da, ez? Bueno, bai. Zugondo esplikatuko duzu, duk esango dukena. Ba, nik, ez genuke hola, beti, baina nik uste gaurko prentxaunari guan mezu duela, ez, kortotxo bat sartzea Radio Euskadin euskaraz ere. Enbazo hondik ez dola ingo legi. Parte hartze prozesuaren aurkezpena eginda aste honetan, eran egun, asteizkenean arratsaldean. Eta aurreikusita daude apirilan eta maiatzan hainbat bilera, eta ekainean ingo genuke lehenengo balorazio, lehenengo geldiune bat. Eta geldiune horrekin hori balidatuko genuke Euskararen foroaren bilera, Euskararen foroa existitzen da, ba, norait, aholku batzorde bezala aldundiarena, orduan, balidatuko genuke Euskararen foroaren baitan ekainean edo, eta horrekin, eukiko genutuzkeia orientazio batzuk, irailean edo, ia eskatuko digute, ogasunetik eskatuko digute, ia aurrekontutarako irizpideak, eta bueno, ordurako eukiko genukeia lehenengo orientazio batzuk, gure aldaketaren batzuk inbar balimadea, 2017-ari begira. Kontua da, nik ez dut pentsatzen, ez gara inozuak, ez du pentsatzen, bi hiru hilabetetan sekulako aurkikuntzak ingo ditugu. Nik gutxienez, ari mutur batzuk identifikatu bai, eta kontua izango litzateke, datorren urtean, edo udazkenetik aurrera jarraitzea, ia ikuspegi luzeagorekin, jarraitzea ari mutur horietatik tiraka. Ja, beste bide bat irki dezunez, eztabaida prozesu horren ondorioak lotura zuzena izango duenez aurrekontuarekin eta pentsatzekoa da lotura zuzena izango duela esate baterako laguntzekin edo landuko dituzuen bidekin horren emaitza gehiago izango da praktikoan esan duzun bezala alako eta alako sustatu behar dugu bereziki beste batzuetan oso teoriko izaten da eta gogoetak egiten dira baina kasu honetan zertzoaz da emaitza oso praktikoen bila esan atal hau sustatu behar da beste honen
Ez dut oso ondo ulertzen. Hori ere bai, esan dut, euki dezake kontua da begirada luzatu nahi dugu. Ausarketa honekin. Daru nahi genduke pentsatu hori, euskalgintzak zer emardun diferente, nola jokatu erdun, adibidez. Euskalgintzan seguru asko orain arte ekimenak izan dira oso banakoak eta irla modura indakoak. Eta denborakin sortu ziren alako lotura batzu, baina seguru asko txikiak izan direnak, eta horrek eramaten ditu, ba, nolait, dimensio mikro xamarra eukitzea zenbait ekimenek, eta dimensio mikrotik ezin da ba, aurrekontutako partida honditara saltori jo. Inberda, bueno, a ber, euskerako zuzendaritzak, euskerako departamentoak zenbait diru daukan guretzako gu txiki ontzat. Imaginatu, nik uste dut estrategia egoki bat izango litzatekela, euskalgintzako zenbait erakunde, enpresa edo zerbitzu emailean artean, eta euskalgintzakoak ez direna, baino aliatu izan daitezkeen artean, nolabaiteko ute filosofia batekin funtzionatu, eta hortik salto jo, beste aldundiko aurrekontuaren beste esparru batzutara. Ez ditezela guztiak gurera etorri, baizik eta aldundiko beste esparru batzuk irabazteko prestatu daitezela. Bueno, egon daitezke olako refleksiozak, baina horrek izango luke izan dezake aplikazio praktiko bat. Hain zuzen ere, aldundiaren aurrekontuen kriterioetan 2017ko izan daiteke, adibidez, hizkuntza irizpide batzuk txertatzea edo zein departamentuetako deialditan. Beraz, horrekin emango genioke, abantalea baldin eta euskeraren aldeko, euskeraren berdintzailea izan daiteken ekimen bat aurkezten bali bada, bentaja emango genioke beste esparrutan. Orduan, bi planoak nik uste lotuta eman nahi genituzkela, ez genuke gelditu nahi, emaitza zeile izan txosten bat besterik gabe. Eman ditzala aukerak praktikara emateko. Lehen egurtean ez bada, bigarrenean. Ez daukagu zentortan presarik, baina bai mudu hortara jokatu. Bueno, ondo jaso dut astelenean jendeak zintzilikatua ikus dezakela zer hain zuzen, zer zintzilikatuko duzue informazioa euki dezan jendeak. Bai, zintzilikatuko plan estrategikoa dokumentu bat da, dokumentu hori modernizazioko zuzendaritzak gidatu du, eta hor daude, ba, erabili ditugun, egin ditugun urratsak, dau informazioa plan estrategikoaren lanketari buruz, baita ere, zuzendaritzako lantaldeak egin zuen amia, matrizea, baita ze harreman izan dien eta ze eragilekin interesalde barrukoak eta kanpokoak, eta gero emaitzak. Hau da, zer eskatu diguten, ze helburu eta ze hildo jarri dizkiguten, eta nola erantzun duen gure zuzendaritzak, eta hori sintesia horrengo da, hori zintzilikatu du datorren astean bai. Duan labur bilduz esan genezake nahi dugula Kataluniako eredua kalean euskera entzun modu naturalian eta bar, galdetzeagatik. Bueno, atzo mainguru bat egon Azpeitin, eta han aipatu zen euskera eta erakundeak eta bar, eta han aipatu zen maikide batek esan zuen, bueno, Gipuzka neurri batean da hizkuntza ikuspegitik da gure Katalunia. Hala, densitate kopurutan ez gara iristen batazbestekora, baina bueno, badaude densidadegune garrantzitsuak, eta kontua da, densidadegune horiek ematen dituzten aukerak baliatzea. Bestela, aukera gutxigo daun tokiko gauza igualak egiten bali baditugu, ez digutugu baliatzen hemen dauden aukerak. Orduan, ba, zentzu hortan, nahi genduke hori aktibatu, Gipuzkoan murrats berriak eman zentzu hortan. Nik edo zuen kasutan ez nuke elburu ambizioso geri jarri nahi. Nik uste dut gaur egun daukagun errealitatea kalean, eta batik bat zonalde urbanoetan, Gipuzkoan, ba, alderdati bintzat oso desberdina dela. Eta gu nahi genuke, aprobestatu, belaunaldi berriak ezagutza ikuspegitik, ba, Mikelek aipatzen zuen bezala, oso neurri oso zabal batean euskaldun duak datozela, ba, aukera hori profitatu eta aprobetsatu, ba, pixkanaka orain arte dauden inertzi horiek ba, aldatzeko eta pixkanaka ba, berdintasun bat gauzatzeko gure kaleetan eta esparru guztietan. Aukera badauzkagu Gipuzkoan eta horiek aprobetsatu badauzkagu, baina horretarako estrategia bat eduki beharra daukagu eta eragile guztiek adostuta. Ez hori da gure ustez ba, plan honekin hasten dugun ibilbidea ez da gainera zerotik abiatzen dena, ez dut hor
izan nahi ez da ere arroputzak, ez? Nik uste dut hor, orain arte gauzak asko egin direla eta aukera daukagula hortik, ba, fiska jarraitzeko bide beretik aldean neurrian. Eta apustu berri bat eginez, noski. Oso ondo, bueno ba, eskerrik asko. Eskerrik asko.